Kaixo, astentako gaia Kambio Klimatikon konferentzia danez, Glasgoweko konferentzia danez, nik plan berezi bat prestatu dizuet. Hain berezia ez dara niretzako, zegia esan, gure rutinan nola etxartu daukau, eta horregatik emango dizuet bigarren eskuko dena batea. Aste honetan, klima aldaketa dakau gaia, eta nik erakutsiko dizuet errezeta vegetariano bat, haragian kontsumo gutxi. Hau ekipo, behitxu, darradaz, bi astara ginen barik hemen etxe honetan, eta atez honeban, benga, erosiko tarakie, ez todolako dietatik guztizatara gure. Baina, nondik dator aragie? Hortik aurrera, 180 buruzagi baino gehiago lekartuko dira Glasgowen, Eskozian, klima aldaketaren inguruan hitz egiteko asmoarekin. Datorren hamarkada erabakigarria izango da 2050erako zero isurketen helburua lortzeko. Eta zer diote Eskoziako hedabideek? Daily Mailek Esturionen alderdiak kritikatu du zaborrez beteta daudelako Glasgowko kaleak. Bueno, hemen askotan esan dugu, Uruguaiek dekozela 12 milioi behi direla poblazioan laukoitza, ezta? Eta Uruguai da mundu mailan pertsonako behi haragi gehien kontsumitzen duen herrialdean. Bale, baina aldaketa klimatikoari buruz inguru dugunez berba, hasta errezagun. Lau puntutan beti izan dugu. Batetik, animaliek jateko janari behar da, beda janari hori landatu behar da eta basoagoa da behar dire. Bi, animalia horrek industriatan dauz. Industria horrek petroleo gasagaz mobiduten dire. Hiru, animaliak eurek botan dabe metanoan, puskerra, kaka. Eta lau, animalian, erabili ez diren animalian zatiekaz bezu zein behar da. Eta horrek be kontaminatu iten dute. Gure haragia kontsumitzeko modua aldatze badeu, urratxandi bat eman dezakegu, klima aldaketan gaian. Lasaina egiteko, molde bat, lasainan katxarroak, ez da gindola da ditzean. Tabernu lateatzean, pixkanaka pixamela egiten jungo da. Ahi da forma hartzen, dana pikauko edo, geho, potxatzeko, eta lasainan jartzeko. Goxo. Eider eta Anderrek oso duten modun, industria karnikoa eta moda industriagia gehien bat kontaminatzen duten industriak, eta horretik karri zuet bigarren eskuko dena batea. Eske denetik aurkituek ez da. Denetik dago, eta zapioa dare. Eta egia esan tentazioak bat ez hartzeko danak. Klima aldaketaren borroka hau eramaten du gehien bat garraio publikoan. Garraio publiko elektrikoen alde. Garraio publiko berena, niretzat behintzat, eta honea iritsi garenetik gehien hartzen duguna, dira patineteak. Gar daitezke edozen lekutan kaletik, eta utz daitezkere edozen lekutan. Aste honetan, Sevilla nola birtziklatzen dugun erakutsiko dizuet. Plastikoa, papera eta organikoa. Hauek nire etxetik gertuen dauden kontenedoriak dira, baina arazo bat dute. Ez dago, ez da papererik, ez da organikorik, ez da errefoxareik, ez da vidrorik. Bueno, plastikoa ondo birziklatzen dugu. Hemen nago Aberdeeneko unibertsitaten eta galetuko hiet hemengo unibertsitateko eskoziarrei ea zer egin duen Eskoziak ondo eta zer egin duen gaizki aldaketa klimatikoaren eragina murrizten. Hopefully, it can't get any worse because it's really expensive. So hopefully next year it's become a lot cheaper and a lot more reliable because they're always on strike on Sunday because they don't get paid enough, which is really bad. It means you can't go anywhere on Sunday, you can't go back on Sunday, so you have to wait Friday and Saturday and Monday. So at the moment it's pretty bad. So not that many buses, they don't go very late at night and they start quite late in the morning. And the price? The price is okay. It's okay. The bus? Yeah. Okay. Joan gaitezen erategi batera. ¿Por qué la carne, la industria de la carne contamina tanto? Creo que ha sido la propaganda que han hecho los veganos y los vegetarianos acerca de la matanza de los animales. Y de hecho cuando hubo el tema de la pandemia, que no había movilidad absolutamente de personas, autos, empezaron a florecer
los océanos estaban más limpios y estaban los animales y no pasó absolutamente nada. Nik vegana berez ez nintzen egin aldaketa klimatikoarengatik eta bar. Lehenengo egin nintzen animaliengatik. Haragi industria da lehenengo kontaminantea munduan. Gero da transportea eta gero da arropa. Ikusi gure bertan bi pertsona oso ezberdin guztiz kontrakoak, ez da? Baina neskak, Uruguaiek aldaketa klimatikoan inguruen badeko zer esan, direk behiaragi eksportatze dira nagusinak, eta aldaketa klimatikoa aurrera jarritzen du. Orduan, eurek aldatu behar dabe. Bexamelan parte honena. A ver. Qué rico un 10. Bueno, hau izan da errezeta. Ez zaiten goxuatea, baina bueno, mesua hasierako iguala da, importantiena. Bueno, bueltan naiz nire gelan eta erakutsiko izuet zer osieten, ze azkenen biok eroingea tentazion eta zer osideu, eta nire esan oso pozik nau. Ai, super pozik nau. Laruzko txaketa bat erosiet laruzpiteka bat. 30 € ditut, nahi esan. Eta, ez deu industriako fast fashionen invertiu. Eta, txaketa reziklatzen. Abult bat hartzeko, egin behar dezu deskargatu aplikazioa. Orduan, aplikazioarekin zure inguruan ea baldin badauden patineteak. Orduan ematen dut comenzar viaje. ¿Por entender? Está listo. Eta aparkatzerako garaian utik altzakezu edozein lekutan. Orduan, hartzen duzu berriro aplikazioa, ematen diozu terminar viaje, atera behar diozu argazki bat patineteari. Está listo. ¿Vosotros veis que aquí en Sevilla se recicla o tengan costumbre de reciclar? Nada, ¿no? No. A ver, depende a dónde vayas. A ver, hay dos tipos de personas, las que no reciclan nada y las que reciclan a rajatabla. Beraz, argi dago hemen Sevillan bizikletzen asuntoa oso gaizki dagoela. Bai, kontainere gutxi daudelako eta tipo bakarrikoak. Beraz, ez dute laguntzen bizikletzera. Así que hori aldatu behar da. Aste hontako erronka jarduera baten apuntatzea da. Ta ni apuntatu naiz batea, oso erronka gorra da niretzat, futbola ikustean ator, Milanean. Vale, equipo, ya está. Kantza huina, setako tornaz ni Uruguaiera, hostia. Dantzaiteko eta astenetan erronka bada. Dantzaitea, ni bama dantzara. Bueno, neukan pentsatu da jarduera bat egitera, baina bertan bera geratu da. Orduan pentsatu dut. Mundu guztia dagoenez gimera apuntatzen, gimnasiora. Igual niri ere ordua iritsi zait. Bueno, erronka betetzeko dancehall klase batera joango naiz. Astelenero, mendi buelta bat antolatzen dute. Eta juntatzen geha kluben bertan garen batzuk, eta egiten duna Lili Jamerreko ingurutatikan. Eta hoxe etorreko zenerekin Lili Mondag deitzen dion, mendirtera txikei. Goizeko 6:25 dira. Oain daukagu futbol entrenamendua, hori izango da nire gaurko erronka entrenamendua jotzea. Bueno, nahi futbola etzen bat gustatzen. Osea, ez jarraitzen behintzat. Baino, aste hontan dago finala UEFA-koa. Hori? Betianik dantza egin dut, baina dancehall ez dut inoiz dantzatu. Eta horretarako, zer ropa jarriko dut. Bai, hau izango da, eramango dena. Supererosonago, hasi goazen dantzatzea. Bueno, a ver, erronka ez da dantzaitea. Nik ingo dut dantza, bai? Goazen arropa bile. Fraka honek, tirante dun kamiseta hau. Goazen dantzara. Ari gara bueltaka. Eta ez dugu aurkitzen jima. Igual etxera joan behar dugu. Ikitsi gara. Estadioan gaude, sinceramente, enekin nun nahi nintzen sartzen, baina bueno,
Jende dana hemen, banderitakin. Neman nikoa entrenamendu aite duen lekua, da hola, ni bizina izenetik 3 minutu oinez, dala aberdineko polikiroldegia, eta horren ititegu entrenamendu normalen. Asteartetan, eta ostegunetan izatia entrenamenduk, baina astearteko entrenamendu bat garrantzitsuna, ze asteazkeneko atzitegu partido guztik, orduan astearte hontan eonin bazu, asteazkenen jokatu nahi bazu. Jantzuten da musika, orain bertan Sevilla Dance Center Akademiara iritsi naiz, eta bueno, barrura noa. Deskantzun gaude, eta 0-0 duaz. Eta garrantzitsuna azin zait dela esatea nahola jokatzen Aberdineko Unibertsitateko futbol talden. Wow! Oh yeah, she does. One minute, 37 seconds later. Maider, hor, otzaitzeu? Grupotik separau geha, beti bezala. Eta bengabiltz ba improvisatzen. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¡Que hemos perdido! Bueno, gimnasiora joan naiz eta ez naute utzi froga egun bat egitea edo klase bat probatzea. Esan baitiate urri oso ordaindu behar dudala, ez dut hilabetea ordainduko. Gaurko erronka erresa izan da betetzen, ze ja apuntatuta neon futbol talden, orduntzan bakarrik sartzea eta jokatzea. Ea biharko entrenadorea konbokatzea egiten partiduako. Bueno, gauza izan da, ni neska batekin hitz egin nula, eta dirudienez, neska hori ez dio esan andereinari nire dantzatu behar nula, klasea egin du bikoteka, ez dit aukera eman dantza egiteko, beraz, bueno. Erronka, hola bete. Espero izan den, nik dut erronka ondo. Espero izan den nire kluban plana gustatu izana, edo taldean plana gustatu izana. Eta hori, urrengo asteko erronkak zerrekatzigun. Aste hontako erronkak gauza berriak ite animau dit. Eta oso guaia izan da. Urrengo asteko erronka zein dan. Oi, ama! Bueno, zelan ikusi oso dantza. Ostras, kriston abiadura, Hoi dala asko ez doala dantza egiten. Bueno, zuekin barre. Ni berdin duzte. Ja aste nahiko muitua izan da. Aste arte nokin nun futbol entrenamendua eta horri nun erronkana. Eta gero horrengo gunen Glasgowea junginan eta futbol partida jokatzea. Eta ia esan pozik eta Glasgowkoan ingurun Eskozia haiko herrialde aurreratu da zentzu hortan. Energia berriztagarrien erabileran, transporte publiko sendoa aukatela iruditzen zait. Ia da garestia dela, baina bueno, hemen dena pixka garestikoa da. Bai, ekipo. Azkenean bile ostean dutxa inaz. Hori, gaurkia da ostirala, ni hasi nintzen astelehenean dantzara. Esan behar dut, egunero joan nazela akademiara, dantza itera, gimnasio itera, eta sentitzen nazela oso osasuntxu, oso pozik egia esan, oso pozik, ikasten doan eperdi mobiduten, txa-txa-txa, eta ara bueltatzen azenean neskak zuekaz dantza iteko. Aste honetan pozik nago ze pixkatera kutsi alizan dizuet nire rutina zein dan. Denbora libren gehien bat betik bendin bueltetan joten gehala, edo sontzumzela eskaladan, edo egia ez berdina dela. Talde baten zaren eta klub baten edo. No da, eta baita ere hori jendea zautzeko. Asteko erronka ez da izan eria, argi dago.
Pila bat kostatu zitzaidan akademia batekin kontaktatzea. Da azkenean jo nintzen, eta ez didaten dantatzen utzi. Hurrengo astean erronka batuko dut eta obrena izango naiz, ikusiko duzue. Nik behintzat, aldudan bakoitzean autobus elektriko hartzen dut hemen, oinez noa, bizikletaz ez noa dudalako hemen, eta patinetetan. Osea, patineteak direlako oso apustu ona, merkea, eta garbia. Aurrekoan, partidua eta gero, metroan Milanen kartera lapurtu ziaten. Baina zeituan kontura honitzen eta etzan izerra gertau. Gero bain noizian behin lagunan eta familian falta sumatzea. Baina, bueno, laizter amatxo bizitan datorrela esan dit, eta urrengo azterte. Muxu bat. Horreatikan, araian duko kuntxatzen jazta, Hemen hau Aberdeeneko unibertsitaten eta hemen bilatuko ditut eguraldia zen. Aste honetan, Sevilla nola dagoen bizitzak... Coimbrak, Horretikan, araian industria munduko... Baleina... Bi klaseki de... Aztentako hausnarketa. Ez zuen bezala, switch de kamera, join berriz. Kanpoko, aurrak. Ya, ¿están seguido grabando? Ahora, de nuevo. Eta klimatikoa zela funtziono. Bueno, ez dakita... Esperate. Bueno, hau gerta daiteke. Ez daiteke. Aragie, nondik dator? Konbokatzeiten entrenamenduak, osea, markatu entrenamenduak, bai hoxe. Bueno, ba... Ez da sartzen. Eski kamaratekin ibiltzea pixka zaila da, Urtero, 102 kilo. Bueno, ja etxian, ba,